1918 urtea. Lasarte inguruan hainbat baztanga kasu agertu zen. Gaixotasun kutsakorra zenez, Gipuzkoako gobernadoreak 7 pertsona Hernaniko benefizientzia etxera eramatea agindu zuen. Hernaniarrak ez zeuden erabakiarekin gustura eta protesta gisa inguruko bideak eta herriko kaleak barrikadaz josi zituzten. Gobernadoreak atzera egin zuen. Lorpenura bazkari herrikoi batekin ospatu zuten hernaniarrek. Bertan, Matea Josepa Zubeldiak mahai gainera igo eta matxinadari buruzko 24 bertso kantatu zituen. Bere alabek, ama hil ondoren, lotxaren lotxaz, haren bertsoak, haren poemak eta haren elizako kantak gordetzen zituzten kuadernoak erre zituzten. Nerea Lustondo, emakume bertsolariak izan direla, historian zehar, inolako zalantzarik ez, baina beti hola isilpean ez, eskutuan bezala. Bertsolaritza ez da salbuespena izan horretan. Askotan uste izan da emakumeen jarduna esparru pribatura bideratuta zegola, publikoki ez zirela agertzen eta horregatik ere falta zirela datuak, baina jakin dugu lore jokoak bezalako ekitaldi jendetsu batzuetan ere parte hartze zutela eta irabazi egite zutela gainera. Lore jokoak aipatu dituzu, azal dezagun zer diren, edo zer ziren lore jokoak? Badakigu hor egite zituztela ganatu feriak, dantza saioak, pilota partiduak, bertso saioak eta tartean bertsolari txapelketak eta hor emakumek aldi bat baino gehiagotan irabazi zuten. Maria Luisa Erdozio Azkaindarra aipatuko nuke, gero bestetik Kanboko Mariana Argaindago, Ana Etxegarai eta ona hegoaldera etorrita aipatuko nituzke Martzelina Lopetegi eta Garaitxukoa Plazida Otaino bera. Emakume batek, Hernanin gaude, txirrita isilarazi zuen behin. Bai, segurazki bat baino gehiago izango ziren isilarazi zutenak, baina iritsi zaiguna Plazida Otainoren izena da. Bueno, errekreatu dezagun momentu batez, Ni txirrita naiz. En fin. Gauza bat esango izut modu honraduan, noski ez naiz hasiko hemen enreduan, nonbait egongo zara aldarte beruan, horrela zabiltzanian udako beruan, ez da txegin izango zure inguruan. Erantzuna, Plazida. Arrazoi horrek badu bere parezera, konprenituko dezu mutila bazera. Udarako beroaz kexatzen altzera, lan horretan badezu egiten atzera, fraidesa hartu zintezke konbentu batera. Ona. Mi esker. Eta Nerea, desproportzioak jarraitzen dugu? Esango nuke kualitatiboki bastanteko leku hartzen dutela emakumeek. Kuantitatiboki aztertuko bagenu emakumeen presentzia plazetan 25%raino jaisten da.